beti lanerako prest, laguntzeko jarrerekin. Baina guzti hori naturaltasunez, barru-barrutik irtetzen zitzaiolako egiten zuen, inungo nabarmendu nahirik gabe. Horrexegatik, orantxe bertan zertan ari garen galdegin guzigun. Guzti hau gehiegizkoa dela irudituko zitzaion. Nire iritziz, gaur egin behar duguna beharrezkoa da. Zilegia da, asesoren gandik jaso genduena guztia aitortzea eta eskertzea. Izan behi baita ere ekitaldi hau bere emazte Lauri eta seme alaba Xabi Estitxuta Mikeli Asensio zenbat estimatzen genuen adierazteko, eta bere senar eta aitaz har egon daitezkela esateko. Guk lagun adizkide, lankide izan genuelako aurro gauden bezala. Eta har dezatela gure eskerrik beroena Asensio gurekin partekatzeagatik. Jakingo dezutenez ikastolan, garai hartan Lurdezko ama ikastola, eskola kiroleko arduradun izan zen denbora batez. Ikastolako emakumezko futbol taldearen sortzaile eta entrenatzaile izan zen argazetan ikusi aldi izan dezuen bezala. Bi herritako neskamutil askori kirolean aritzea erraztu ziren, eta kirola egitearen onurak erakutsi. Horregatik, ikastolan alde eginiko lan eskergagatik, Urretxu Zumarraga ikastolako zuzendaritzak eta gida batzordeak, ekitaldi honekin bat egiten dutela adierazteko eskatu didate. Beraz, Asensio, Urretxu Zumarraga ikastolan izenean, mila esker. Nola eskertu egun batean, urgadiel sortu izana, bizkar gainean hartu zenuen, erantzunkizuna zama. Nola utxala izan liteken gure bertsozko esana, zauden lekutik jaso ezazu, denon besarkada bana. Zauden lekutik jaso ezazu, denon besarkada bana. Orain atzean gelditzen zaigu, beraren oroitzapena, egindakoa handia zanta, utxunea nabarmena. Gudenon alde egin zenuen, beti egindako dena, orain trukean jaso ezazu gu guztion onespena. Orain trukean jaso ezazu gu guztion onespena. Tiene que agradecerse por parte de toda la sociedad, por ello creo que se lo debemos a la familia, el haber sido tan excusable a la hora de poder contar con todos esos momentos de Asensio que me imagino que luego en casa también faltaría. Horregatik, y es que...
familiak ez dela bakarrik telatu batean azpian daudenak, batez ere bizitzan zehar hainbeste pertsona ezagutu hainbeste pertsona ezagutu, hainbeste gauza konpartitu, eta azkenean familia ez da bakarrik telatu batean azpian egoten dana, batzik ere denboran zehar hainbeste pertsona ezagutu eta gauza asko konpartitu, eta azkenean familia oso handia egiten da.